Lehenengo puntua, 2022ko maiatzaren 4 egindako bilerari dagokion aktaren onarpena. Honi buruz zerbait esateko, bozkatu egingo dugu. Proposamenaren aldeko botoak, aho batez. Bigarren puntua, 2022 urteko plantilla organikoaren aldaketa onartzea. Ikusita antolakuntza batzordearen irizpena eta aurrazaltzen dian aurrekariak, legez ezarritako tramitazioa egin ostean udalbatzarri proposatzen zaio ondoko akorde hauek har ditzala. Lehenengoa, udal honetako eta udal kirol patronatuko plantilla organikoaren aldaketa lehendabiziko onartzea eranskinean ageri den testuarekin. Eta goian aipatutako aldaketak egin direla kontuan izanik. Bigarrena, onartutakoa 15 lan egunez jende horren erakustea dagokion iragarkiak Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratu eta hurrengo egunetik hasita. Egun horietan, interesdunek erreklamazioak aurkeztu ahal izango dizkiote udalbatzaren osoko bilkurari. Epe horretan, erreklamazioak aurkezten ez baldin bada, behin betiko onartutza joko da. Hala izan ezean, osoko bilkurak hilabeteko epe izango du erreklamazioak ebazteko. Eta hirugarrena, plantilla organikoa behin betiko onartuta gero, osorik argitaratuko da Gipuzkoako aldizkari ofizialean eta horien kopia bana helaraziko zaie estatuko administrazioari baita autonomia erkidegoan eskumena duen organoari ere. Proposamen honen inguruan zerbait esateko. Txikitik handiraziko gara, osea, Podemos Arianak ere ez, eta Itziberri bai, zuria hitza. Bai. Guretzako garrantzitsua da, oso garrantzitsua da azkenean lanpostu guzti hauek egonkortzea. Horren alde gaude, zalantzarik gabe. Gisa da gero, lege honen ondoren egongo dira beste postu batzuk ere bai egonkortu beharko direnak, eta, horiek aterako dira gero deialdi librera. Baina, fijatzen baldin bagero, begiratzen baldin badugu, 2008ko azkenian RPT-a edo lanpostu zerrendan, kontuan izan behar dugu ondikan daudela, hainbat lanpostu ondikan utzik daudela, eta azkenian guzti honetatik, azkenian zeintzuk izango diren, azken finean egonkortuko direnak ondikan ez dakigu, ez? Baina bai izango da azkena aurrera begira gai importante bat, edo behintzat kontuan hartzeko gai bat. Gainera beti ere kontuan izan behar dugu ez gabiltzala hitz egiten langiletaz, baizik eta lanpostuetaz. Eta proposatzen diren azkenean aldaketa edo moldaketa horietan azkenean proposatzen da dibez informatika eta teknikari plaza azkenean RPT-an A2 mailatikan C1 kategoria edo mailara jaistea, hau da, diplomatura maila batetikan FP2 edo bachillergo maila batetara. Azkenean lanpostu honen aldaketak zer suposatzen duen? Egin beharreko lanak edo eman beharko diran zerbitzuak azkenean postortatik ezingo direla burutu kasu batzutan. Horrek esan nahi du, zerbitzu gehiagoren esleipena ekarriko digula. Azkenean udalak bere kabuz egongo dira gauzak ezingo ditunak egin, eta azkenean gaitasun publikoa pixkatxo bat murriztu egingo zaigu, ez? Harritzen zaigu azkenean, plaza hau azkenean lehiaketa publikora atera ez izana, ez? Gero beste kasu bat egon litzake itzultzaileen kasuan, itzultzaile plaza, Euskara Normalizatzaile plaza bezala aldaketa bat proposatzen da. Gure ustez, behien artean ez dago bat ere erlazioarikan, azkenean bakoitzak dauka bere perfil propioa dauka, itzultzaileak eta Euskara Normalizatzaile plazak. Gainera kontuan izan da itzultzaile batek azkenean behar ditula filologia, hizkuntza filologia ikasketa batzuk behar ditu, eta RPT-an azaltzen da C2 maila batetan, ez? FP bat maila izango ditzakena gutxi gora bera, ez? Orduan, guk uste dugu itzultzaile plaza horri dagokion pisua eman beharko geniokela, eta gero baldin badago beharra, azkenean Euskara Normalizatzaile plaza bat ateratzeko, plaza hori atera, baina aparte, ez bata besteakin erabiltzea. Hori alde batetik. Beraz, iruditzen zaigu azkenean dela, sakoneko problema bat, pixkatxo bat, igual epeak eta baldintzatuta, pixkatu modu azkarrean egin nahi den aldaketa bat, edo, ez? Eta lanpostuen kalitatea eta kalifikazioa kontuan esartzea azkenean, azkenean da, gaitasun
publikoan azkenean jetxira bat izatea. Eta horrek eskatzen gaitu ez. Guk azkenean errespetu handia osoz behitzen diogu azkenean jabetzan dauden postu guztiei, baina gisa da RPT-an tratamendua egokitu eta pixkatxo bat eguneratu inbeko genukela, ez? Eta bentsat aurrera begira, ze gisa da, orain arte egindakoa dana bapaten ezin da aldatu, baina bentsat etorkizuna begira eta etorriko diran utzirak eta betetzeko godian postuetak horri begira bentsat bai inbeko genuke pixkatxo bat azterketa sakonago eta hausnarketa sakonago bat. Beraz, hau esalduta gero, gure bozka abstentzioa izango da, kasu honetan. Andreak egingo ditu bozeramaile lana gaur, gure bozeramailea ez talako iristen. Bueno, kaixo den hori. Gaur plantillaren onarpena egin behar dugu, onartu egin behar dugu, RPT-a gero etorriko da. Plantillaren onarpena langileekin eta sindikatuekin adostuta dago, beraiekin danekin hitz egin dugu, eta legeak eskatzen duen prozesu bati ekin behar diogu erakunde guztiak, udalak barne. Eta horri aurre egiteko, udal lehenengo pausoa, plantilla onartzea. Ezoiko pleno bat egin behar izan dugu, epeak betetzeko, eta horrela eskatzen zelako. Eta usten dugu, gaurkoa langileen egonkortzean pauso garrantzitsu bat suposatzen duela. Sindikatuekin, esan bezala, sindikatuekin eta langileekin hain eskatuta den eskari bate aurre eginez. Orduan, proposamenaren aldeko botoak, kontra, abstentzioak, 8 alde eta 7 abstentzio. Ez ohikoa danez pleno hau, ez daukagu eskari galderarik eta zer gehiago, bukatutzat ematen dugu plenoa, datorren astera arte.